zure izan da, 3, 2, 1... Indarran, 0-berrogeira, per puntuazio baten dugu, nota. Ja irabazti du, ja, Nota, zer nota baten dugu, 10 bat, 20 bat, 25 bat, 30 bat, 20. Indarran dezik, 20. Aizetu ja, 20. Volumazioa, zen moduko kurba egin du. Ea, 0-tik 30-arrea. Nota. Gaizkimbrea. Hau txaren garbitasuna. Zer puntuazio emango dugu? 8, 0-tik 10-arrea. 6. ¿Alguien más? 6, 8, 6 bat. Hau da, zure puntuazio. 8, 9, 9, 9,